Alsasukoak askatu eta hau ez da justizia leloak izan ziren larunbateko manifestazioan oihukatuenak. Alsasuko gazten auzia salatzeko Iruñan egindako manifestazio jendetsuenean. Iruñak bere datu guztiak irauli ditu tresna informatiko batera, zeinaren bitartez geolokalizatu ahalko baita biztanle, ekipamentu, saltoki, hirigintza arloko eta zerbitzuen inguruko informazio guztia. Ikasleen parte hartze 28% handitu da udaltzaingoak ikastetxeetan ematen dituen prebentzio hitzaldietan, gazteen arrisku eta adikzioen ingurukoetan. Ikasturte honetan berretsi da gazteen mendekotasuna online joko eta apustuekiko kezkatzekoa dela. Abiadura handiko trenarentzat geltoki berria hartuko lukeen eta etxebizitza sail handia eraikiko lukeen Etxabakoitzeko udalaz gaindiko proiektua aldatu beharko litzatekeela uste du gobernuak bidera ezina delakoan. Gobernuak eta elkartek dekalogo bat aurkeztu dute adineko personenganako tratu ona sustatzeko. Osasunak eta eskubide sozialek bultzatutako lan taldeak protokolo bat egin dute, Zartzaroko tratu txarren egoerak detektatzeko eta hoien aurrean jarduteko. Kultur 2018 programako 36 musika, dantza eta antzerki jarduera antolatuko ditu Nafarroko beste horrenbeste herri eta intereseko guneetan. Programa kontzertu akustiko batez abiatuko da ekainaren 22an Tafallan eta irailaren 8 arte luzatuko da. Kaixo, goazen ekainaren 18ko titularrekin. Altsasukoak askatu eta hau ez da justizia leloak izan ziren larunbateko manifestazioan oihukatuenak. Altsasuko gazteen auzia salatzeko Iruñean egindako manifestazio jendetsuenean. 8 gazten senidek deitu duten mobilizazioa Sadar estadioaren kanpoaldetik abiatu da arratsaldeko 5:04 aldera Iruñako erdialdetik igaro da eta Askatasunaren plazan bukatu da, 7 jota zirenean. Milaka lagunek bat egin dute larunbat honetan Iruñan Alsasuko auziaren epaia salatzeko eta 8 gazten askatasuna exigitzeko aldarrikatzeko egin den manifestazio historikoan. Ez da justizia Alsasukoak aske irakurtziteken manifestazioaren buruan eraman duten pankartan, eta Alsasukoak aske izan da lelorik errepikatuena. Antolatzaileek jakitera eman dutenez 80.000 pertson baina gehiagok hartu dute parte. 30.000 udaltzaingoaren arabera, eta Nafarroko hiriburuan inoiz egin den manifestaziorik handiena izan da beraz. Hala, apirileko mobilizazio historikoa ere gainditu dute larunbat honetan, orduko hartan, 38.000 lagun inguru elkartu baitziren. Iruñeak bere datu guztiak tresna informatiko batera irauli ditu. Honen bitartez, biztanle ekipamendu, saltoki, hirigintza arlo eta zerbitzuen inguruko informazio guztia geolokalizatu ahalko dira. Iruñak bere datu guztiak irauli ditu tresna informatiko batera, zeinak bide emango baitu mapa batean kokatzeko hiriari buruzko informazio guztia gai hauez bezain batean. Biztanleria, ekipamentuak, saltokiak, hirigintza kontuak, altzariak, bide garbiketa, gizarte ekintza mugikortasuna eta oro har zerbitzu publikoak. Tresnak GIS du izena, Geografia Informazio Sistema izendapenaren sigla, eta aukera ematen dio Iruñeko udalari kudeaketa modernizatu eta hobetzeko. Datuetan oinarritutako plangintza eta ebaluazio eginez eta funtsean, hiri osoarendako modu eraginkorragoan lan egiteko. Alabaina ez da udalarendako tresna bat soilik, herritar guztien eskura jarriko dira 2 bisore, hiri bisorea eta merkataritza bisorea, erabilera libreko milaka datu izango dituztenak, erabilgarriak ere jarduera ekonomikoa laguntzeko. Udalaren GIS edo Geografia Informazio Sistema berria aurkeztu zuten prentsaurrekoan gardentasun, berrikuntza eta hizkuntza politikako zinegotzi ordezkaria Aritz Romeok, udaleko informazio sistemen arduradun Luis Tarrafetak eta Geografia Informazio Sistemeko analizietako atalburu Mertxe Sanrokek. Sistemarekin batera udalaren webguneko atarian webikoitza.pamplona.es argitaratu da Iruzkan izeneko atari berrira jotzeko esteka, non eskuragarri egongo baita Iruñako informazio geografikoa.
Udalaren geografia informazio sistema definitzeko esan liteke antolakuntzarako giza baliabide teknologikoen sorta bat dela. Udalak sortu eta behar duen informazio geografiko guztiak kudeatu, administratu eta hedatzen duena. Hardware edo software dauzka eta osagai geografikoa duen informazio oro atzeman kudeatu, aztertu eta biztaratzeko datuak. Uneotan eta integrazio eta modelizazio lan handia egin ondotik udalaren geografia informazio sistemak informazio georreferentzia dun kopuru handia biltzen du. Udalaren ardura diren esparru eta gai askotarikoen inguruan. Hau da, saltokiak, turismoa, lorategiak, hiri altzariak, argiteria, bide, garbiketa, hirigintza, gizarte ekintza, mugikortasuna, aparkatze arautua, errolda eta bar. Sistemak eskuragarri jartzen dituen datu ez gain badira beste barne tresna batzuk hemendik aurrera publikoak ere izango direnak eta laguntza ematen dutenak hiriaren informazio geografikoa bilatu, konsultatu, aztertu eta hedatzeko. Sistemaren helburu nagusia da antolamenduaren produktibitatea handitzea. Udal alor desberdinetako informazioa zentralizatzean saihestu egiten da eginkizunak errepikatzea eta horrek mesede egiten dio komunikazioari, koordinazioari eta informazio jarioari. Halaber, erabakiak azkartasunez eta segurtasunez hartzea dakar. Geografia informazio sistemak tresna ugari ematen baitu errealitatea eta horrek denboran duen bilakaera aztertzeko, beti ere aukera emanez jarduketa berriak planifikatu eta emaitzen jarraipena egiteko. Beste helburu nagusietako bada datuen kalitatea eta eguneratzen maila handitzea. Datuei ikusgarritasun handiagoa ematearekin eta hoiek zenbait jarduketen berrerabiltzearekin batera lortuko da datuetan dauden okerrak azkarrago hautematea, baina baita ere informazio eguneratzeko iturriak biderkatzea. Era berean, geografia informazio sistemak kostuak murrizten ditu, datu bilketak zein ekoizpenak eragindako kostuak bikoiztea ekidin eta beharrez diren erredundantziak deuseztatzen dituelako. Informazioa berrerabiltzea bultzatzen du eta xede anitzetarako helburuak bilatzen ditu. Geografia informazioko teknologi berriak erabiltzeak bide ematen du ere bai informazio gehiago eta hobea eskintzeko gizarteari, argibideak zein zerbitzu emateko eta herritarreken komunikatzeko edozein gailu erabilita eta web gune baten bidez, beti ere ematen den zerbitzu publikoa hobetuta. Horrez gain gardentasun ere areagotzen du. Datuak eskura jartzeak bultzatu egiten ditu bai efizientzia bai aukera berdintasuna, herritarrek eta enpresak administrazioarekin elkarlanean sort ditzaketelako beren premiak beteko dituzten zerbitzuak, eta mundu guztiak eskuratu ditzaketelako datuak aukera berberetan. Iruñari buruzko informazio geografikoa eskuratzeko Iruzkan izeneko atarian herritar guztien eskura dago sarbide publikoa bi web tresna berrira jotzeko, hiri bisorea eta merkataritza bisorea. Hiri bisorea hiriari buruzko informazio emateko baliabide bada. Eskura jartzen dituena Iruñako udalaren zein Nafarroko gobernuko plataformaren datu georreferentzia dun asko, beti ere Iruñako udal mugartearen barrukoak. Herritarrei berehala eskaintzen die hiria osatzen duten geruze georreferentzia dun guztien bista fidagarria bat. Gainera, gardentasunaren bermea da zuzenean iturri ofizialetatik datozen datuak eskuratzeko aukera izatea. Hori horrela, konsultatu daitezke, besteak beste, hiriko haur parke guztien kokapena, auzo unitateak, bidegorriendako bideak eta jakin daiteke adin tarte bakoitzeko zenbat lagun bizi diren auzo bakoitzean, hoiek eraikinez geolokalizatuta. Plataformak aukera ematen du konsultak, hautaketak eta bilaketak egiteko, deskargatzeko, neurketak egiteko, inprimatzeko, partekatzeko eta helbideak lokalizatzeko. Gainera, ondo mapa eguneratuak eta historikoak eskaintzen ditu, Google Street View erabiltzeko sarbidea eta erabiltzaile eskuliburua. Merkataritza bisoria hiriko jarduera ekonomikoa aztertzeko tresna bada, ekintzailetza sustatzeko erabil daitekena, aukera ematen du hirian dauden
jarduera ekonomikoen inguruko informazio konsultatu eta biztaratzeko eta enpresa proiektu berriak abiatzeko erabilgarri dauden lokalak ere lokalizatzen ditu. Plataformaren bitartez aztertu daiteke eremu geografiko desberdinetan, hau da auzoa, erroldako sekzioa, bidea, poligonoa edo hori osoa. Dagoen enpresa jarduera, bertan erabilgarri dauden lokalak konsultatu daitezke eta jardueren araberako mapak egin. Datuak eskuratu daitezke txostenak egiteko, konsulta grafikoak inprimatu, datuak esportatu eta biztaratu ondo mapa desberdinen inguruan. Orto argazkia, oinarri mapa eta bar egindako konsultak. Udaltzaingoak ikastetxeetan ematen dituen gazteen arrisku eta adikzioen inguruko prebentzio hitzaldietan ikasleen parte hartzea 28% handitu eginda. Ikasturte honetan gazteen online jokoekiko eta apustuekiko menpekotasunak kezkatzekoak direla berretsi eginda. 2017-2018 ikasturtean udaltzaingoaren elkarbizitzaren aldeko hezkuntzako taldeak prebentzioko 516 hitzaldi eman ditu guztira ikastetxeetan. Zeinetan 14.673 neska mutilek parte hartu baitute. Aurreko ikasturtean baino 28% gehiagok eta 2015-2016ko ikasturtean baino 180 gehiagok. Hitzaldi horietan hizpide izan dituzte gazteekin lotuak honako gai hauek. Internet eta sare sozialen arriskuak, jazarpena eta ziberjazarpena, alkohola eta drogak eta online apustuak eta jokoak. Jarduera horiek lehen hezkuntzako DBH-ko batxilergoko zein lehen hezkuntzako ikastetxeei eskaintzen zaizkie bai eta unibertsitateei, guraso elkartei eta irakaslei ere. Halaber, mota horretako hitzaldiak ematen dira Iruñako eta Iruñerriko enplegurako zentro berexietan, laguntza zentroetan, zahar-etxeetan eta kirol klubetan. 2017-2018ko ikasturtean zehar, udaltzaingoren elkarbizitzaren aldeko hezkuntza taldeak prebentzioko hitzaldien eskariari aurre egin eta 76 ikastetxetara joan da, horietatik 13 berriak, iazko ikastetxen aldean. Hitzaldi horietan jorratu dira hezkuntza komunitatearen interesekoak diren gaiak, Iruñako zein Iruñerriko ikastetxe guztietara bidalitako katalogoan eskaintzen direnak. Ikasturte honetan, udaltzaingoa elkarlanean aritu da Nafarroko Unibertsitate Publikoarekin osasun prestakuntzaren arloan eta irakasletzako ikaslei aurkeztu diete teknologia berrien eta mendekotasunen prebentzioan egiten duten lan. Gehien eskatzen den hitzaldia da arriskuak sare sozialetan eta interneten, 312 hitzaldi eta 8.452 ikaslek parte hartu dute. Ondoren jazarpena eta ziberjazarpena eskolan. Hau, 275 hitzaldi eskaini dira eta 7.367 ikaslek parte hartu dute. Jarraian beste hauek doaz, alkola, 158 saio eta 4.402 personen parte hartzearekin. Drogak hitzaldia 152 hitzaldi denetara eta 3.828 personen parte hartzearekin. Genero indarkeria teknologia berrien bitartez neraben artean 123 saio eta 3.389 ikasle eta apustuak eta jokoak 84 hitzaldi eta 2.787 persona. Ikasturte honetan ere hitzaldiak eman dira gai hauei buruz. Gizalegezko jokaerei eta etxabei buruzko ordenantza, personen identifikazioa, eraso eta lesioak, lapurretak, maulak eta iruzurrak adin nagusikoei. Joan den ikasturteko berritasunetako bat izan da online jokoen eta apustuen arriskuak nerabeen artean hitzaldia. Ikastetxek batez ere batxilergokoak eta lehen hezkuntzakoek asko eskatu baitute. Datorren ikasturterako jardueren katalogoan mantenduko da prebentzioko gai espezifiko moduan. Izan ere, ikusi da online jokoen adikzioak nabarmen egin dutela gora gazteen artean eta jokoan hasteko adinak aldiz behera. Telefono adimenduen erabilerak suspertu egin du halako mendekotasunen gorakada eta hoiei aurre egiteko online jokoi buruzko prebentzio hitzaldiak emango zaizkie DBH-ko bigarren zikloko batxilergoko eta lanbide heziketako gaztei ere.
Ausazko jokoen gaineko oinarrizko argibideak emango zaizkie gazteei eta hoiekin lotutako kontzeptuak argitzen saiatuko dira. Horrez gain gogo eta egiteko estrategiak landuko dira, xede hartuta portaera osasungarriak bultzatzea eta arrisku portaerak aldatzea. Izan ere, sare sozialetan eta interneten honako hauek dira ohiko arriskuak eta kasuak. Gehiegizko erabilera edo goraka doan mendekotasuna, jazarpena eta ziberjazarpen eskolan. Pribatasunarekiko aurkako mehatxuak, helburu sexualak lortzeko beste identitate bat erabiltzen duten lagun helduekin harremanetan jartzearen arriskoan, grooming, eta eduki sexualeko irudiak bidali ondoren, estorsioa edo xantaia pairatzea, hala irudi berriak nola dirua lortzeko, sexting. Era berean, kezkatzeko moduko kopurua hautematen da berriz neraben artean, teknologia berrien bitartez gertatzen diren genero indarkeriako kasuetan. Askotan indarkeria hori ez da halakotza jotzen, ez erasotzaileen partetik ez da biktimen partetik ere. Oraindik ere jazarpena eta ziberjazarpena dira bullying eta ziberbullying inglesez eskaera handiena duten gaiak eta kezka handiena sortzen dutenak hezkuntza komunitatearen artean. Asko eskatzen da baita ere drogak, alkohola eta hoien mota guztietako ondorioen inguruko prebentzioa goiko hezkuntza zikloetan batez ere. Abiadura handiko trenarentzat geltoki berria hartuko lukeen eta etxebizitza sail handia eraikiko lukeen ere etxabakoitzeko udalaz gaindiko proiektua edo ekimena aldatu beharko litzatekeela uste du gobernuak bideraezina delakoan. Abiadura handiko trenaren partzuergoarekin batzartu da Nafarroko gobernuan. Biek erabaki zuten Nasubin sari eskatzea aztertzeko etxabakoitzerako prestatua dagoen udalaz gaindiko proiektua. Izan ere etxebizitza burbuila gori-gorian zenean prestatu zen egitasmo hura eta egun bidera ezina delakoan daude. Hartara proiektua aztertu eta aldatzek proposamena dago mahai gainean. Abiadura handiko trenarentzat geltoki berria eraikitzeaz gainera, etxebizitza sail handia aurreikusita zegoen proiektu hartan eta orain aldatzeko aukera badela uste dute. Gero Abai eta EH Bilduren babesa du proposamen berri honek eta bat egin du eurekin baitere UPNek ere. Azken babes horrek agerian uzten du udalaz gaindiko proiektuak ez duela zentzurik eta egin ezina dela. 2007an onartu zuten udalaz gaindiko proiektua abiadura handiko tresnarentzat geltokia aurreikusten zuen eta horrez gain beste 9.000 etxe bizitza eta industrigune bat ere bai. Egitasmo hura krisiarekin batera utzi zen bertan bera ekonomikoki bidera ezina izan baitzen. Ostiralean batzartu ziren gobernuko garapen ekonomikorako presidente ordea Manu Ayerdi, Iruñeko udaleko ordezkaria zizur nagusikoa eta zizurko zendeakoa. Udalaz gaindiko proiektu egin alizateko zenbait lursail gaitu egin behar dira eta Iruñako udalak partzuergoaren onarpena behar zuen horretarako. Negoziazioa luze baten ondoren udalaren proposamena onartu eta 2019, 2020 eta 2021 urteen artean eginen dituzte lursail hoien berreskuratzea. Argal zonaldean adibidez industria nabeak daude eta hoiek botatzeko eta bestelakoak ontzeko 480.000 euroko inbertsioa egin beharko da. Gobernuak eta elkarte ezberdinek adineko pertsonenganako tratu onak sustatzeko dekalogo bat aurkeztu egin dute. Osasunak eta eskubide sozialek bultzatutako lan taldeak protokolo bat egingo du honen bitartez zahartzaroko tratu txarren egoerak detektatzeko eta hoien aurrean jarduteko. Adineko personenganako diskriminazio eta tratu txarren modu guztiak baztertzea eta eskubideko herritar bezala onartzea dira, zahartzaroan tratu ona izateko dekalogoa egiterakoan inspirazio gisa erabili diren bi printzipioak. Dekalogoa aurkeztu du prentsaurrekoan Fernando Domínguez osasun kontseilariak eta arekin batera izan dira Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuko eta Personen Autonomia eta Garapeneko Nafarroko Agentziako zuzendari kudeatzaileak, Maria Jose Pérez eta Inés Francés urren ez urren.
Ostiralean izan zen zahartzaroko abusu eta tratu txarren gainean kontzientzia hartzeko munduko eguna, eta horrekin bat eginez, dekalogoaren aurkezpenean izan dira osasun eta eskubide sozialeko departamentuarekin batera agiria egiten parte hartu duten 4 erakundetako ordezkariak zehazki, Camino Osle eta Juan Francisco Jerez, Nafarroko geriatriako eta gerontologiako elkartearen izenean. Jose Miguel Pérez Aitonek izenean, Sagrario Lekunberri Lakarra adinekoen elkartearen izenean eta Maria Angeles Angulo, Nafarroko berdintasunaren aldeko emakumen eta edo feministen erakunden koordinatzailearen izenean. Dekalogoa tratu honean inspiratuta dago, balio universal bezala hartuta, adina eta norberaren egoera bezalako egoeratik urrunduta eta edozein eremutan bizikidetzarako aukera onena bezala izanik, pribatua naiz publikoa izan. Edukiaren aldetik 5 bloketan egitaratuta dago eta hoien adinekoen iritzia adierazten da. Bizitza proiektuaren jarraitasuna, identitatea, errespetua, askatasuna eta autonomia personala. Harreman positiboak, kalitatezkoak eta konfiantzazkoak. Ingurune seguruak eta osasungarriak eta 5. bizitzaren amaiera Maria Jose Pérezek zuzendari kudeatzaileak azaldu duenaren arabera. Gainera, informazioa kanpaina bat egitea aurreikusi da horrela adinekoi tratu ona eskaintzeko dekalogoaren 50.000 ale argitaratu eta banatuko dira. Adinekoentzako irudi sozial eta gizarte positiboarekin loturiko estrategiaren aritik funtsezko 3 ekintza kontuan hartu dira. Elkarreratu, osatu eta indartzen direnak. Irudi sozial positiboa adinekoen tratu ona sustatzea eta 3. lekuan gizon eta emakume adinekoiko tratu txarra egoerak detektatzea eta hoien aurrean jardutea. Modu horretan disiplina anitzeko lan taldea sortzea da urtengorako aurrikusitako oinarrizko ekintza hoietako bat. Zahartzaroaren gainean iritzi positiboa sortzeko adinekoen tratu ona sustatzeko dekalogoaz gain. 2017an abian jarri zen adinekoak positiboan kanpaina. Persona bakoitzaren atzean historia badago, aurrean beste asko egon daitezke. Goiburupean eta horren helburua da Nafarroko gizarteak oro har zahartzaroaren inguruan duen pertzepzioa hobetzea eta sartzeko modu asko daudela erakusteko ereduak eta jarduerak sustatzea. Tratu txarren prebentziorako kapituluan honako hauetara bideratutako jarduera hildo ezberdinak abian jartzen ari dira. Kontzientziazioa, sensibilizazioa eta prebentzioa. Profesionalen prestakuntza, detektatzeko protokoloak egitea, detektatutako tratu txarren kasuetan naiz arrisku egoeretan esku hartzeko planak diseinatzea eta ebaluatzeko eta erregistratzeko prozesuak. Nafarroan 65 urtetik gorako 126.423 persona zeuden urtarrian, hau da, porzentualki biztanleria osoaren 19,5%. Hoietatik, 55.613 gizonezkoak dira eta 70.810 emakumezkoak. Era berean, 80 urtetik gorakoei dagokionean 51.818 persona zeuden Nafarroko biztanleria osoaren 6,5%. Adintarte hori osatzen duten personen 73% emakumeak dira. Zonaka Lizarraldean eta Pirinioan dago 75 urtetik gorako persona gehien, hots bietan biztanleria osoaren 24,2%. Nafarroan 17 udalerrietan biztanleriaren 20% baino gehiago 80 urtekoa edo 80 urtetik gorakoa da. Aurkeztutako dekalogoan ondorengo 5 eduki bloketan egituratzen da. Haien bizitza proiektuarekin jarraitzea norberak bizi izandako esperientziatik eta jasotako jakinduriatik abiatuta. Lehen puntua, bizitzaz gozatzen jarraitu nahi dut, nire esperientzia eta jakinduriatik betetzeko ditudan proiektuekin eta ametsekin. Ondoren, identitatea, errespetua, askatasuna eta autonomi personala. 2. puntuan, nire identitatea, nire sinesmenak eta balioak, nire duintasuna, nire intimitatea eta nire eskubideak zuk errespetatzea behar dut. 3. puntuan, gai naizen artean gauzak egiten jarraitu nahi dut, naiz eta gehiago kostatu edo behin edo beste despistatu. 4. puntuan, non bizi nahi dudan hautatu nahi dut, zer egin nahi dudan, noiz eta norekin egon nahi dudan eta nire erabakiak errespetatzea nahi dut.
Bosgarren puntuan, nire ondasunak, dirua, telefonoa kontrolatu nahi ditut, nire arropa hautatzea eta nire burua ahaldudan bitartean zaintzea nahi dut. Seigarren puntuan, hau da harreman positiboa, kalitatezkoak eta konfiantzaren inguruan, seigarren puntuan, nik zu maitatzea eta zu ni maitatzea behar dut. Edozein urtetan bezala, nik zu onartzea eta zuk ni onartzea, ni entzutea eta niregan konfiantza izatea. Zazpigarren puntuan nire denbora librea izatea nahi dut. Batzutan senideak eta bilobak zaintzarekin gozatzen dut, eta beste batzutan ni bestek zaintzarekin ere bai. Zortzigarren puntuan, deitzen didazunean edo nirekin zaudenean tonu honean hitz egitea behar dut. Oihurik egin gabe edo umekeriari gabe. Bedetzigarren puntuan, nire ingurunea errespetuzkoa, abegitsua, segurua eta parte hartzailea izatea nahi nuke, gustatzen zaizkidan jarduerak egin ahal izateko ingurunea. Eta bukaeran, 10. puntuan, amaiera iristen zaidanean nire ondoan izatea eta nire laguntzea nahi nukeen, nire borondatearen eta nahien arabera. Kultur 2018 programak 36 musika, dantza eta antzerki jarduera antolatuko ditu Nafarroako herri eta gune ezberdinetan. Kontzertu akustiko batek emango dio hasiera ekainaren 22an Tafallan eta irailaren 8 arte luzatuko da. Kultura, Kirol eta Gazteria Departamentua kultur programaren edizio berri bat antolatu du. Aurten turismo eremuetan 36 musika, dantza eta antzerki jarduera antolatuko ditu guztira ekainaren 22tik irailaren 8 bitartean. Foru komunitateko beste horrenbeste herri eta intereseko gunetan banatuta. Programa ekainaren 22an abiatuko da Tafallan, Einaut Elorrieta musikari eta konpositorearen kontzertu akustiko batez. Kulturako zuzendari nagusia Dori López Juriok eta kultura ekintzako zuzendari Carmen Orozek aurkeztu dute aurtengo edizioa. Jirafa dugu aurtengo programazioaren irudia, Nafarroko paisaiaren erdian altxatzen den edertasuna iradokiz eta programan bildutako talentu artistikoa islatuz. Kultura zuzendaritza nagusia Bianako Printzia erakundeak 250.000 euro bideratu ditu kulturreko programazioa finantzatzeko. Aurreko ediziotan bezalaxe musika da programako protagonista nagusia. Nafarroko taldek naiz beste autonomi erkidego batzuetatik etorritakoek eskainitako hainbat folk, jazz, blues, pop, rock eta musika koraleko ikuskizunen bidez. Programak dantza emanaldiak ere eskainiko ditu. Era berean arte plastikoak Bertizko Jaurerriko jauregian finkatuko dira uztailaren 20tik abuztuaren 20 bitartean. Askok handikeriarik eta zabarkeriari gabeko pintura lasaiaren maisutzat jo duten Javier Ziga Etxandi margolari nafarraren obrari buruzko erakusketa batez. 4 izanen dira erakusketa honen ardatz tematikoak. Errealismo soziala, erretratua, paisaia eta pintura etnografikoa eta alegoriko simbolikoa. Amaren aldetik baztango jatorria zuen Ziga margolaria, estu lotua egon zen eskualde horrekin maila personalian naiz piktorikoan. Aurreko ediziotan bezalaxe jarduerak ostegunez, ostiralez eta larunbatez egingo dira hainbat esparrutan. Kulturetxeak, plazak, anfiteatroak, monastegiak, leizeak eta bar. Larunbatetan jarduera turistikoak eginen dira, horretarako programan parte hartzen duten udalek eta toki erakundek ikuskizunak egiteko behar diren baimenak eta azpiegiturak eskainiz lagunduko dute. Programan oreka geografikoari eusten saiatu da. Hauexe dira programazioan barne hartu diren herrietaguneak: Alsasu, Agoitz, Arguedas, Arbizu, Artaxo, Abera, Korella, Dona Maria, Elizondo, Lizarra, Etxariaranaz, Falces, Fitero, Izaba, Xavier, Leitza, Lekunberri, Lodosa, Los Arcos, Marcilla, Mendigorria, Olibako monastegia, Irantzuko monastegia, Leireko monastegia, Otxagabia, Orbaizeta, Orreaga, Gares, Ribaforada, Erronkari, San Adrián, Zangoza, Tafalla, Tutera, Uxue, Biana eta Zugarramurdi.
Goizean lanbroa eta lainoa sortuko dira goizaldean eta goizean goiz zerua tarteka lainotxo egongo da be-lainoekin. Goizean lainoa gutxitu egingo dira eta zerua partez lainotuta geratuko da. Iparraldeko haize ahula ibiliko da tarteka bizia bereziki arratsalde partean. Temperaturan aldaketarik ez. Asteartean zerua lainotsu edo oso lainotsu egongo da, arratsaldean lainoak gutxitu egingo dira. Ipar-ekialdeko haize ahula ibiliko da tarteka bizi, temperatura gutxi edo nahiko igoko da.